baina lan amara ditu genuen, eta apur bat aztapena izan zen, bataldien geruzen kidien arteko hausnarketa. Zien urte batzuk, otxan ditu egon zala hausnarketa potente bat, herriola, herri prozesu eta guzti hori. Guk ingen nuen eroko hausnarketa zen, falta zala otxan ditu falta zelan baiteko herri proiektu konpartido bat. Zeuela bizino bat urrengo urtietara begine. Hori izan gure lehenko hausnarketa, eta karo esan genuen, eta hori zela nintzen dugu. Eta, hartu genuen lehenko erabak izan zen, hainbat hilabete jendi entzuten bazet. Goi eskalera, goi ez elkartiekin egotera, goi ez eragile ezberdinekin egotera, eta pasago zen hilabete desente, urte bete, herritar pilo batekin, eta elkarte pilo batekin, eta berbait. Orduan, zamaiteko diagnostiko bat ingenun, eta horretatik ingenun prozesu txikitxo bat, herri batzar zabal baten bukatu zana, eta hor zelan baitien saiatu ginen labur biltzen, prozesu guzti horrek emon bana, eta apur bat proiektetan, laburpen moduen edo, jaso genuen ekarpen guzti horietatik, urrengo urtietara begire, herri proiektu moduen, ze lehentasun ezarriak ziren. Herri batzar horretan, erabaki izan, zeintzuk ziren urrengo 10 urtietara begire planteo barreko lehentasunek, eta guretzat hori izan zen, prozesu guzti honen bihotza izan behar da herri batzar hori. Eta hori izan lehoko goizio horren guretzako urtero hasieran behin, baina bitan egiten dugun herri batzarra da gure prozesuen bihotza. Eta hori zaten genuen, guzti hau, 10 urtetara bireko proiektu konpartidu hau, zelan garatzen dugu, zelan antolatzen gara, eta lehoko goizio ikusi genuen azan. Gaur egun udaletxe antolatzen dena moduen, no kabe, ez da kabitzen. Horren, sortu behar dugu zeozer. Eta zeozer sortze horretan, esaten genuen, ezin dugu aldez aurretik egituratze bat esan. Holan antolatuko da dana eta holan garatuko da. Eta jo genuen, esan genuen, guk 10 bat sortu behar dugu, armi-arma sare bat, pixkanaka eraikitzen jongo dana, eta gainera horra batzen den guztiontzat jasangarria izango dan, denboran irauteko. Eta pixkat, hortik junga, orduan, herri batzar hori oinarri xenda, jundiez sortzen marko ezberdinak, 6 urte hauetan. Eta lehoko markue, horreite zan hausnarketa zan, otxandizok, herri txiki moruen urrengo 10 urtietan ze aukera eta ze arrisku daukos, bizirauten jarraitzeko eta herri nortasuna mantentzeko. Eta hor lehoko lehentasuna izan zen, herri nortasuna, kultura, apur bat hori komunidade, eta hor sortu zen, lehoko gunia izan zen kultur kontseilua. Karo, guzti hau da, ez da ofiziala, ez da legala, baina, ona sortu dugu. Eta kultur kontseilua sortu zen. Eta kultur kontseilu horretan, ordutik, gutxi gara gune guztiak 2 hilabeteen behin batzen diez. Kultur kontseilu horretara dator nahi dauen oro, por supuesto, baina datoz herriko kultur talde guztiak, danak, ia uneko asistentzia goten da. Eta gero, udal ordezkarizek, oposizioa, eta nahi dauena. Eta gero gunia sortu zana zen kultur kontseilua. Eta hor, kultura eta herri nortasunei lotutako dana, eztabaidatu, adostu eta aurrera eruten da modu bateratu batean. Bigarren pasu izan zen, horren bueltan, antzeko eskema baten kirol kontseilua sortu zen, herriko kirol talde guztiekin, eta berdin, 2 hilabetero, kirol instalazioei lotute, zerbitzuei lotute, antolatzen dien gauzei lotute, hobetu behar diezen lotute, eskaintzai, guzti horri lotute, eta bigarren kontu izan kirol kontseilue. Pixkanaka, 6 urte hauetan, jundiez gune ezberdinek sortzen, kultur kontseilue, kirol kontseilue, sortu zen merkatari eta ostalari jekaz bebai, hau 2 hilabeteen baino 3 hilabeteen behin biltzen da, merkatari eta ostalari guztiekin beste gune bat, eta hor bardine, herrizen dauzen komertzio eta guztiek dauz deitute, asko etortzen diz, eta juten
lantzen kontu ezberdinek. Sortu zen bebai, leloko sektoriaz, baserritarrekaz eta herrien dauzen larredi publikoen erabiltzaileekaz beste gune bat bebai, eta hori bebai 2 hilabetero batzen da, eta hor eremu horrei begirako hausnarketa eta erabaki guztiek hartzen diez. Ez diez eremu formalak, baina eskenien ondo funtzionetan da, modu adostu baten planteetan bil lehentasunek, eta gero bakoitzak gauzatzen dauz bere egin beharren arabera, ez? Merkatarizena, garradietako erabiltzaileena, kultur kontseilue, kirol kontseilue, jai batzordie, bebai, horren bueltan sortu zen, hezkuntza kontseiluen, bebai, 2 hilen behin, batzen da, eskolako zuzendaritza, udala, hezkuntza ez formaleko zitzaileek eta herrien dauzen elkarte ezberdinek, eta guraso elkartiek bebai, eta hezkuntza herri zitzaileei lotutako kontu guztiei lotuta, bebai, kontu ezberdinek planteetan diez. Hortik sortu zen, gauza niretzako oso aberasgarri dana, eta da aurren kontseilua. Aurren kontseilua sortu zen duela 2 urte, eta funtzionetan dau oso modu errezien. 2 hilabetien behin, Otxandizo eskola bakarra dau, Otxandizoko eskolako aurren asambladako ordezkarizek edo bozeramaileek datoz udaletxera, eurek eskolako tutoretza orduetan lantzen da zer ekarri nahi daben udalera, eta guk, gainontzeko markoetan emoten dizen eztabaidetatik ikusten dugu zer eraman nahi dugun aurren kontseilua. Orduan beti dau, eurek ekartzen da bez gaizek guri planteetako, eta guk eruten dugu gaizek bai eurek planteetako. Bai eskolan inguruen, bai herrien inguruen, bai kultur ekitaldien inguruen, bai. Horrek oso ondo funtzionetan dau. Horrekin batera, azken urtien behar sortu zen zaintza kontseilu bat, eta hor momentuz parte hartzaileek diez, herriko medikue, erizaina, gizarte langile, jubilauen edo elkartie, horren bueltan jente nagusituagaz, etengabeko harremana egiten daben bolondrez talde bat, eta udala bera. Eta azkeneko kontu edo, datorren urtera begira, aurre ikusten duguna da migrazio kontseilu bat martxan jartzie. Oinen dugu Zelanbaiteko herri diagnostikoa migrazioari lotute, eta ondinon, azkeneko herri batzarren planteagoan gauza bat da, ez dauz zehaztute parte hartzie zelan izango da, baina, Amaikalore elkartie badago Otxandizon apur bat migrazioari lotutako lan bat iten, eta gero herrien dauzen kolektibo, jatorri ezberdinetako kolektibotako ordezkariek bebai egon barko diez kontseilu horretan. Orduan, ez da egit, apur bat da, ez? Ingenuen hausnarketa bat, norabide bat ipini genuen alik eta modu konpartitu genien, eta saiatzen gabiz horri eutxi ari zengo gotzon, egitura, maleable, malgur bat eraikitzen. Herriz jaz, zelan baitien esateko. Ez dakit. Argazki orokorra dira. Bale, eskerrik asko. Justu aldaketatxo bat egingo dugu, eta hurrengoan izango ziren